Atorrator motiletxera, gaztainasi mela jatera. Gabonga bago espatutzeko, aita eta amaren ondoa. Ikusiko dokaita barreka, ama bepo saltze ginez. Era iso mutil aurreko eta bolinori. Kastainak errear, tia, kastainak errear. Tipli txapla, pum! Gabon gaba pozik igaro daigun. Belengo portalian, negu gogorrian, jaio da gure Jesus azkatxo batian. Azkarik bari dago abere artian, guzti zaltua dana zeru talurrian. Antzen dago. Josie bekarri zazu, sortatxo bat egur, aurra ostutzen dagota, berotu dezagun. Ez da ezotzak hilko, Virginia Maria, aldamenian dauzka, astua tairia. San Jose gizon ona, arrotza zerazu, haurtxo txiki honen txat, ze asken giozu, ze asken giozu. Guazen guazen Belenera, sarda gazte guztiok, eramaten Belenera, gabon zarbi kapoio, ardi bitalau bilotz, pitxarra hondi bat esne, intxauza gargaztainak altzua bete, bete, altzua bete. Mizpira, sagarretain txau, jauna bera egin zaigu gau, eguarri jaia degu gau. Agertu da jangoikoa, Maria Gandhi sortua. Gabon gabian oitzutzen dugu, guztiok apariona. Bixiguleaz bakailau saltza, maikotza berak aldabena. Gero txurrun plin plan, ardu eta patxarra, gero xagu xagu kan. Urte barri karri, txarri belarri, dekonak estekonari, nik estekotetan iri. Apalazizo saldune geur urte barri egune. Sotzak eta palu etxori bizarten kontue, emongo bozu, emoizu, bardin emongo badozu, zeure begire gagozen artien emoten jaku berandu. Haune gatoz, hemen gatoz lau, kanpa joten bi, emoizu limoz ni ajangoiko agaitxik. Eup! Erregen erregen kimeletaine, bostin txur desei gaztaine, apalazizio saldune, hiru erregen egune. Hiru errege datoz mendian barrena, moskor-moskor eginik bretxaren barrena. Beltxorrek eltzen dio gaizparri besotik, ez moturrez aurrera ez deitzan erorik.